Eguerdion Euskal Telebistako ikusentzulei guztiei Estoniatik Tallinen gaude, Estoniako hiriburuan, eta bertan minutu gutxi barru emakumezkoen Euskal selekzioak bertako Estoniako selekzioaren aurka jokatuko du lagunarteko partida. Iaz, 2014an Euskal selekzioak 2 partida jokatu zituen, lehenengoa maiatzean Azpeitin, Garmendipen Irlandaren aurka, bestea Gabonetan, Barakaldon, Kataluniaren aurka, eta kasu honetan Euskal Herritik kanpo jokatuko du aspaldiko partez nesken Euskal selekzioak. Aurkaria, Estonia iruditan duzuen taldea, FIFako rankinean 77. postuan dagoen taldea da, eta ea zen olako mai ematen duten gaur hemen Jose Alvarezek zuzendetako neskek. Tallinen temperatura ona dugu une honetan, eguzkiare azaldu da, haize fina dabil, baina 12-13 graduko temperatura, eta zelaia Estoniako handiena da. Lekok Arena izenekoa, Estoniako Futbol Federakuntzak bertako selekzioek jokatzeko erabiltzen duen estadioa, eta bertan aritzen da baita normalean Tallineko Flora Tallinn futbol talde 11.000 pertsona ikusle sartzen dira bertan, gaur tamalez jende oso gutxi dago Estonia eta Euskal selekzioaren arteko neurketa hau ikusteko. Ordaintzane Encinas, Euskal selekzioko kapitaina donostiarra, bestaldean Keti Ounpu kapitaina, Estoniako kapitaina, jokalari veteranoa, eta berehala eskainiko dizkizugu 11koak, lehenago bat egin behar dugu, Larraitz Lukas, komentario lanetan lagunduko digun, jokalari oiarekin. Larraitz, kaixo? Kaixo, eguerdion, Xavier. Beno, aipatzen ari nintzen, ez da, azken urtetan jokatu ditu Euskal selekzioak partidak, orain etxetik kanpo, Tallinen, esperientzia politia eta aurrera pausua, noski? Bai, egia esan, azkeneko partido jokatu zutena Argentinan izan zen, porrota 4-bikoa, baina gaurko egunean kanpora atera dira Estonian, eta nik uste partido elegantea jokatuko dula Euskal selekzioak. Eta hortxe, Euskal selekzioko 11koa ikusi duzue, Cristina Cornejo izango da tepean, atzeko lerroan Iraia Iturregian Bergara, Marta Unzue, Sandra Ramajo, Maite Lizaso eta Vanessa Ginbert. Erdian, iruko lerroan Aintzan Encina, Jule Makorrez, Eunate Arraiza eta Nekane Diez. Puntan, eta hause, Kate Boanaz, Estoniako selekzionatzaileak, ateratako 11koa, Hop, Lepik, Sahar, Rops, eta Lanmae, Ounpu kapitaina erdian, Jimanen, Trutxi, Bals, Kristina Banikova eta Tamik puntan. Dena pres, bi taldeak berdegunean, eta une batetik bestera, hasiko da gaurko neurketa epaia Kristo Kuljastinen bertako epaia da. Hasi da, Euskal selekzioa jarri du baloia jokoan, 2015ko lehen partida, baloi luzea eta jokoz kanpo. Lehenengo jokaldian, Nekane Diez, Atletikeko jokalaria jokoz kanpo geratu da. Ez ditugu aipatu lehen, aulkian, Jose Alvarezek aulkian utzi dituen Euskal jokalariak, Ane Otxoa, Estia Izpurua, Maria Diaz, Ainhoa Alvarez, Maialen Zelaian, Aikare Garzia eta Itxaso Uriarte izango dira. Hor, erasoan jokatu nahi zuen Estoniako taldeak, azkenean baloia Cristina Cornejo donostiarrari, atezainari iritsi zaio, ezen gaztea 23 urte ditu. Motzean jokatu du Ane Bergararekin. Larraitz, Ane Bergara Realeko atzelaria naparra berakoa. Aurten Espainiako selekzioko deialdietan hortxe izan da. Erne, erasoan, aukera izan dezake etzegolako jokozkan portxe, lehenengo aukera izan dezake Euskal selekzioak Eunate atepean eta gola. Partidako lehen gola hasi eta berehala lehenengo minutuan Eunate Arraizak sartu du jokaldiona. Estoniako atzeko lerro aurreratu eginda, etzegoen jokoz kanpo Euskal selekzioko jokalaria pasea ona izan da, amaiera ere bai, baloia gurutzatu, utxeta bat, hasi eta berehala. Larraitz. Bai, egia esan, Julemak oso jokaldi polita egin du, lehenengo jokaldi horretan ere, Sandrak Nekaneri pasatako baloi horretan ikusi da. Estoniako defensa oso aurreratu da zegoela, eta kasu honetan, jokaldi polita Euskal selekzioko jokalariek egin dutena, eta definizio oso itzela Eunatek sartutakoa. Utxeta bat aurreratu da beraz. Euskal selekzioa, hor da Iraia Iturregi, Aintzan Encinasekin jokatuz, berriro baloi atzera, Iraiak gora, eta horra azaldu da Nekane Diez.
Baloia atzera jokatuz, Vanessa Gimbert, Bergarako jokalari veteranoak ezkerrera eunateri eman dio, honek Sandra Ramajori, hor da irundarra, azkenean galdu egin du Sandra Ramajok, etxekoek berreskuratu dute baloia, hor Ropsek atera nahi zuen, eta berehala Jose Albarezen taldeak berreskuratu du. Baloia zelai erdian estoniarrentzat, Ane Bergara, lehen esaten hasi naiz, Ane Bergarak aurten Kanadako munduko txapelketara joateko aukerak bazituela, Erne orain aintzan Encinasekin area barruan, jaurtik eta kanpora egindu azkenean Donostiarrak. Beste aukera on bat, eta momentuz ikusten ari ganenez, Estoniako atzeko lerroak aurrera egiten du, zuloak geratzen dira hor, eta jokoz kanpoko jokaldi hori ondo neurtu ezkero aukerak izango ditu Euskal selekzioak ikusi dugun bezala. Hasi eta berehala gola, orain beste aukera on bat, aintzan Encinasek, eta momentuz aurretik markagailuan. Esaten ari nintzena, Ane Bergararen kasuan, aurten Espainiako selekzioak Kanadako munduko txapelketan parte hartzeko txartela lortu du, oraintxe joan dira jokalariak, Erne, baloia kanpora joan da, bai. Eta Ane Bergararen kasuan, urtean zehar, Espainiako selekzioko deialdietan hortxe izan da, ilusio handiak zituen, eta azken deialdi horretan kanpoan geratu da pena galanta dauka berako atzelariak. Larraitz. Bai, egia esan, pena izan da, ze azkeneko partidotan gainera deialdian bai egon eta gainera jokatu, azkeneko bi partidoetan titular moduan ere bai, gauzak oso ondo eginez, eta azkeneko zerrenda horretan 23 jokalarien artean ez egoteak, alde batetik pena emateizu, bestean ere tristura galanta izango du Anek barruan, mundiala jolasteko aukera, lehenengo aldia zan Espainia klasifikatzen zala mundial baterako, hor egoteko zure burua, aukerak izatea ere esan behar dizu, gauzak oso ondo egin dituzula, Realeko ia jokalari guztiek uste zuten barruan egongo zala, nik uste urteko jokalarieriko berena izan dela Ane, baina beste batean izan beharko da. Hala da, eta esan behar, Kanadara Espainiarekin joango diren euskal jokalariak ere baditugula, guztira 5 dira, atletiketik Ainhoa Tirapu, Irene Paredes, Eli Ibarra eta Erika Vázquez, eta Bartzelonako Leire Landa, irundarra Realean, eta atletikien ibilitako neska, gero Bartzelonara joan zen, eta 5 hauek munduko txapelketan parte hartuko dute Espainiarekin Kanadan. Eta nik esango nuke, aipatuko nuke hemen gaurko talde honetan beste jokalari garrantzitsu bat ere falta dela, hortxe aukera izan dezake berriro Julemak, arean sartu da, atezaina abiatu, ondo atezaina, azkenean berak harrapatu du baloia, hirugarren aukera argia izan du hor, Euskal selekzioak, etzegoen jokozkanpo Julema Korres, baina Inbi Hop atezainak lehenengo lurrera joan da, eta gero ondo geratu du bere jaurtiketa. Eta ipatu behar nuen, Naiara Beristain ere falta dela selekzio honetan. Beste batzutan ikusi dugu Euskal selekzioarekin. Atletiketik Realera joandoko jokalariak, gero Realetik Valentziara joan zen, demoraldi oso nagindu aurten Valentziak, eta ez dio baimenik eman, Valentziako entrenatzaileak ez dio baimena eman, hemen egoteko torneotxo bat edo jokatu behar omen zuen Valentziak Holandan. Naiara Beristainek berak eskatu zion, bere taldeko entrenatzaileari, Erne orain eta gola buruz. Bigarren gola sartu du Euskal selekzioak, Kate Boanas, Estoniako selekzionatzailea oso haserre ikusi dugu, aulkian eseri da orain, keinuak eginez, bigarren gola, eta biak Eunate Arraizak Biurrunen jaiotako neskak sartu du, kasu honek sartu ditu. Oraingo hau buruz, huts, eta 6. minuturako 2 goleko aldea du Euskal selekzioak. Egia esan, nahiko errex oso ondo eman dio buruz, baina Estoniako defentsa nahiko gaizki ibili da, markajeak oso bakarrik zeuden, presioa ere ez dut egin, eta nahiko ulergarria da. Boanas entrenatzaileak haserrea izatea, kasu honetan, 6. minutuan gaudelako, eta Euskal selekzioak 4 aukera oso garbi izan ditut, 2 golakin. Hortxe berriro Nekane Diezen jokaldia, azkenean atezaina iritsiko da. Eta bai, zuk esan bezala, Larraitz, errex, ari da irabazten Euskal selekzioa.
7 minutu hauetan 2 gol sartu dituelako, beste 2 golaukera oso onak gainera izan dituelako, nagusitasuna handia ari da erakusten, eta momentuz ematen duenez, ikusten ari garenez, Euskal Selekzioa talde asko hobea da Estonia baino, eta lehen esan dut, FIFako rankingean Estonia 77. postuan dago, Kanadan munduko txapelketa jokatzeko sailkapen fasea Espainiaren multzoan jokatu du Estoniak, eta esan behar, multzo horretan 6 talde ziren, 5. postuan amaitu duela Estoniak. 10 partida jokatu, 2 irabazi, bat berdindu, 7 galdu ditu. Espainiako selekzioa lehen postuan sailkatu zen, Italia 2., Txekiar Errepublika 3. izan zen, 4. Errumania, gero Estonia eta Mazedonia. Eta multzo honetan, partidu ofizialak munduko txapelketan parte hartzeko, Estoniak talde honek 2 partida irabazi zituen. Beste bat berdindu, esan bezala 7 galdu. Eta Espainiaren aurka, adibidez, jokatutako 2 partidetan, hemen huts eta 5 irabazi zuen Espainiako selekzioak, eta Espainian 6 eta huts. Horrela irabazi zituen 2 partida hoiek, eta gero begiratu behar da, noski zerrenda, gaur jokatzen ari diren jokalarien artean, asko gehienak hantxe izan ziren. Hau da, partidu ofizial hoietan, munduko txapelketan jokatzeko, txartela lortzeko sailkapen fase horretan parte hartu zuten, beraz, gaur hemen zelaian ditugunak ez dira orain deitutakoak, lehen ere partida ofizialetan parte hartu duten jokalariak dira, eta momentuz Euskal Selekzioak itxura ezin hobea erakutsi du. Nagusitasuna handia ari delako erakusten. Zelai erdian, baloia oso ondo mugitu dute Euskaldunek, Sandra Ramajo atzelariak gora iritsi da, erdirak eta oso ona da, tezainak harrapatu du baloia, berriz ere jokaldi ona, baloia oso ondo mugituta zelai erdian, ondo iritsi da Euskal Selekzioa. Bai, esan jokaldi oso polita egin du Euskal Selekzioak, bat bitoketan atzetik hasita eta ezker bandara eraman dute, Sandrak oso ondo zentratu du, baina ezin iritsi. Argi dago Espainiak ez bakarrik, baizik eta Txekiak eta Italiak ere erabazi zioten Estoniako selekzioari. Gainea emaitza nahiko handia izanik, azkeneko partidua Holanda jolastu zuen Estoniaren kontra mundiala prestakuntza horretan, 7 eta huts sartu zioten, abera aintzaneko hain egiten duen. Erne, remate azkenean, Maite Lizaso, Zarauztarra kanpora. Bai, orain dela 4 egun jokatu zuen, kontatzen ari zinen Holandaren aurka, Holanda sailkatuta dago, Kanadan parte hartzeko, eta hori, prestakuntza partida Estoniaren aurka jokatu zuen, Larraitz. Bai, 7 eta huts azkenean, ez? Orduan horri ikusten duzu, konbokatoria edo deialdia berdina dela, Estoniak, deitu ditun jokalari hauek mundiala prestatu edo fase horretan jokatu zutela, eta argi dago Euskal Selekzioak momentu honetan Estonia baina askoz kalitate gehiago daukala. Eta hortxe 3. sartzeko aukera Nekanek, Jaurtik eta barrura. Huts eta 3 Euskal Selekzioa aurretik, baloi luzea kontrolona Nekane Diezek, Barakaldokoak ezkerrez amaitu du jokaldia, bertako atezaina gaindituz, huts eta 3 11. minutuan, 3. Bai, 3. eta pasea ona, Larraitz, kontrola zoragarria eta bukaera ere bai, Bai, dandana, atzeko pasea oso ona izan da, Nekanek egindako kontrola eta hurrengo tokea ere izugarria, eta ezkerrakin ezin hobeto, 3. gola, 11 minutu, partidu oso polita Euskal Selekzioarentzat. Nagusitasuna handia, aukeran handiegia, Leia pixka bat ere ikustea espero genuen, eta momentuz Euskal Selekzioaren nagusitasuna da, horrek posten gaitu noski, baina agian errezegiari da irabazten. 3 gol sartu ditu eta gehiago sartzeko ere aukerak izan ditu. Maite Lizaso, Aintzan Encinas, hegalean, Donostiarra buru altxatu du Aintzanek. Jokoa geratu, ondo jokatu du pasea erdira, hor berriro Aintzane azaldu da, ezkerrez pasea barrutik Eunaterentzat jokoz kanpo.
Erremate azkenean Naparrak zutoinera egin du, baina Marrazainak banderatxo altxatu du, jokoz kanpo zegoen Eunate Arraiza, beste jokaldion bat, eta hor gainera area inguru horretara iristen direnean, lasaitasun handiarekin ari dira jokatzen, eta gero pasea errex ikusten dute, beti dagoelako pasea emateko baten bat. Bai, justo burua altxatu, eta intzeneko sondo ikusi du Eunateren desmarkea, jokoz kanpo azkenean, baina bueno, beste aukera oso garbia, Estoniako jokalariak nahiko geldin 12 minutu hauetan, eta Euskadi gozatzen, ez? Eta zelaian hori da, jokalarientzat gozatzeko partida momentuz, Inbiri pixka bat ere emango dizu Larraitz. Bai, momentu honetan gauzak erresak dianean, enbidia bai sartzen dela. Zailtasunen aurrean gogoratzen zea, ez dakizun bat urte dara mazkizule jolastu gabe. Bi izango dira, Larraitz? Bi izango dira. Bi. Bai. Larraitz, Lukasek erne aukera. Atezainak gaizki atera du, Aintzan Enzinase kontrolatu du baloia atzera. Maite Lizaso, atzeragoane Bergarari eman dio. Barruti jokatu duanek Eunaterekin. Eunatek egalera, hor da Sandra Ramajo berriro, Eunate batbikoa oso ondo egin dute. Naparra barrura dijoa, ezkarrez erdiratzeko aukera zuen. Ezkenean ondo kendu dio kasu honetan baloia Estoniako atzelariak urrundu. Baina hor da Ane Bergara berriro baloia berreskuratuz. Eta falta Euskal selekzioaren alde. Esan behar nuen, Larraitz Lukas gure komentaristak, orain dela 2 urte, 2013an izango zen. Liga amaituta, bere azken partida Anoetan jokatu zuela Euskal selekzioarekin, kapitaina izan zen, Eslovakiaren aurka jokatutako partida hartan esan zion agur futbolari, Anoetan jokatu duzun partida bakarra, Euskal selekzioarekin, eta agur esateko partida izan zen ura. Bai, polita izango litzateke berriz ere. Eguna azte zina, Larraitz. Bai, polita litzateke berriz ere irekitzea Ano eta Euskal selekzioko partido bat ikusteko berriz ere, emakumena. Bai, hala da. Gaurkoa ere berezia da, Estonian jokatzen ari direlako, orain dela 4 urte, 2011an gizonezkoen mutilen Euskal selekzioa hemen izan zen, Tallinen, Estonian. Estoniaren aurka egun hartan 1-2 irabazi zuen Euskal selekzioak. Eta 4 urte geroago hemen da emakumezkoen Euskal selekzioa berriro Estoniaren aurka jokatzeko. Eta momentuz nagusitasun handia ari da erakusten, ordu laurdena oraindik ez da bete, 3 irabazten ari dira Jose Alvarezen neskak. Baloia egalera, Aintzan Encinas, ondo jokatzen gainera, erres. Baloia oso ondo ikutzen, oso ondo mugitzen duten, nagusitasun handia daukate teknikoki, ikusten da. Nekane, baloia Nekanek atzera, hor da Vanessa Ginber, Bergarakoak berriz ere Nekaneri, pasea ez da ona izan, Estoniak berreskuratu du, baina ikusten dugun bezala, zelai erdira iristeare kostatu egiten zaio bertako selekzioari. Julema Korres, bere gainean, Lepik atzelaria, Julemak atzera jokatu beharko du. Erdian hortxe da Maite Lizaso, baloia jaso du, Iraiarekin jokatu du, Iraia Iturregi, barrura dijoa Iraia Iturregi, hor da Atletikeko jokalari veteranoa jokaldia egin nahian, ezkerrez jaurtik eta atezainak egin du, gelditua, ondo harrapatu du kasu honetan Jopek. Jokaldi ona Iraia Iturregik, atzelaria da, eskuinegaleko atzelaria, baloia hartu, barrura joan da eta ezkerrez azken errematea atezainaren eskuetara. Eta errez jolasten, errez jokatzen nahi da Euskal selekzioa, bai ezkerreko bandatik, bai eskubiko bandatik, zelai erdia primeran doa, paretak eginez, batbikoan, egia esan gozatzeko partidua da eta gozatzen nahi. Marta Unzue, baloia eskubira hor da Iraia berriro. Iraia eta Aintzan Encinas, horpoz ederki gutu du Donostiarrak. Aurkaria gainditu, buru altxatu du. Motzean jokatu nahian pasea, erdian Nekane diez, errematea behartu xamar egin du hor Nekanek eskubiz, baloia atezainaren eskuetara. Eta hor ikusi dugu Aintzan Encinas, jokalari azkarra bizia, aurrelaria realekoa. Urte gogor xamarra pasadu realean, ez duelako berak nahi zuen adina jokatu, askotan aulkian ikusi behar izan dugulako, Aintzan Encinas, baina hemen da selekzioan kapitaina da, eta momentuz gaur bai gozatzen ari da, jokaldiak egin ditu, behin eta berriz gora iristen ari da eskuinegaletik.
Bai, zer egin behar den, ez? Jokalari batek urte oso txarra pasa duenean eta berriz ere, olako partioetan autoestima gora juten zaizu eta saiatzen zea gauza desberdinak egiten. Aintzaneren kasuan, kalitatezko jokalaria da, baina leheno aipatu dezuna, urte nahiko latza pasa du eta horri ere buelta eman behar diozu. Eta bide batez, esan behar dugu, gure lehen mailako bi euskal ordezkari dagokionez, datorren demoraldiari begira entrenatzaile berri izango dutela. Unai Gazpiok Reala utzi egin du eta Juan Luis Fuentesek gauza bera egin du Atletikekin. Zikloa bukatu dela eta, beraz, entrenatzaile aldaketak izango dira, bai Realean baita Atletiken ere. Bai, zaila izango dute, entrenatzaile berri bat topatzea, entrenatzaile horrek, emakumezkoen futbola ezagutzen duen, erresago izateko, eta hortikan aurrera, aurten baino urte hobeagoa izatea espero dezagun. Eta hor min hartu du Sharon Lanmae, Estoniako atzelariak, baloi hori moztu duenean lurrera joan da, zeintiratua edo izan du, edo ez dakit, ezker orkatila agian, lurrean geratu da azkenean Vanessa Ginbertek baloia kanpora bota du, zer duen Estoniako atzelariak, Sharon Lanmae, Maite Lizazu ikusten duzu bitartean, bota jazten, eta ematen duenez, Kate Boanas, Estoniako selekzionatzaileak aldaketa egin beharko du. Lehenengo aldaketa bi jokalari berotze ariketak ipini ditu berehala. Atzelariak min hartu duela ikusi duenean. Eta hala ematen du, Orain beste bat ere berotzera bidali du. Bitartean hor duzue Jose Alvarez, euskal selekzioko hautatzailea. Maite Lizaso urteak eman ditu honek Realean. Eta urtengo izan da bere lehen demoraldia Atletiken, iaz joan zen Atletikera. Eta Lezaman, ari da jokatzen orain Zarauztarra. Gainera urte polita izan du, desente jolastu du, oain dela hilabete pare bat hitz egin behakin eta gustora zebilen, beraz, azkenean jokalariek erabakitzen dute eta dugu nora juna egun eta zertara, eta kasu honetan gozatzen ibili da urte hau, beraz, berarentzat primerakoa. Jokalari ona da zelei erdikoa, indartsua gainera, batez ere buruz, harrigarria da. Maite Lizasok baloia duen jokalari honek zenbat baloi ikutzen dituen buruz, ez da besteak, baina askoz ere garaiagoa, altuagoa, edo bereziki, baina jokalari indartsua da. Bai, oso ondo neurtzen ditu saltoak, badaki noiz egon behar duen, tokia ere oso ondo hartzen du, teknikoki urteak pasala hobeagoa izan da, eta fisikoki ondo erantzun du, beraz, urte polita. Ikusteko bazen, atzo hegazkinean ez zuen oso ondo pasa ba, zelaian ikusita, gero harrigarri xabarra hegazkinean sufritu zuena talinera etortzen. Maitek. Bai, ez zaio gustatzen bat hegazkina hartzea. Argi dago. Hortxe, Zarauztarra atzera jokatu du, Ane Bergararekin, ezkerrean Sandra Ramajo. Huts eta hiru euskal selekzio irabazten ari da, nagusitasun ikaragarria, gehiagizkoa ari da erakusten. Ezkerraldetik Eunate Arraiza orain arte protagonista izan da, 2 gol sartu dituelako naparrak. Kasu honetan, baloia galdu egin dute Keti Ounpu. Kapitainak berreskuratu du, gero Lepik ere baloi ateratzen saiatu da. Eta azkenean, presioarekin baloia berreskuratu egin du euskal selekzioak. Kornerra aterako du Aintzan Enzinasek, ezkerraldetik eta bai, lehen esan bezala, aldaketa egin beharko du. Anetez, sartuko dena Liz Pelo izango da. Sharon Lanmaek min hartu du, zelaia utzi ez da itzuliko. Atera du bitartean kornerra, Aintzan Enzinasek, aldarratzea euskaldunentzat, atzera jokatu dute. Baloia geratzen denean, lehenengo aldaketa, egingo du etxeko entrenatzaileak. Baloi luzea, Ane Bergara begira nuntze bilen, kornerrean erremate bila gora igo da, eta ez da iritsi baloi horretara, hortxe. Aldaketa,
Lan Maek zelaia utzi du eta bi zenbakiarekin Liz Peio. Egia da, hasieratik. 27 urteko neska, 18 partida jokatu ditu Estoniako selekzioarekin gol bat sartu du. Ezker galean hor, atzeko lerro horretan kokatu da. Ane Bergarak baloi atzera. Iraia. Nekere atzera jokatu du Marta Unzuerekin, Sandra Ramajo. Ane Bergara. Keinu egindu eta aurrera. Julema. Honek erdira. Onpuk ikutu. Hor da Lisette Tamkin. Tamkin zelaian dagoen jokalaririk gazteena da. 16 urte ditu oraindik, 7 zenbakiak, Tamkinek. Eta selekzioarekin debuta, orain dela egun batzuk, Holandaren aurka egin zuen. Eta horre 18 zenbakiarekin berriz, baloia duen jokalariak Keti Onpu, kapitaina da, 55 partida jokatu ditu dagoeneko Estoniako selekzioarekin. 27 urte ditu. Eta gaur taldeko zarrena, veterana, kapitaina. Eta hor ikusi dugu, Larraitz, espaldiko partez, Estoniako selekzioa Euskal selekzioaren are inguru horretara iritsi da, arriskurik sortu gabe, baina baloia behintzat hor Kristina Cornejo atezainak ikutu behar izan du, hankarekin. Bai, kontua da, Estoniako 3 aurrelariak bai presio txiki bat egite dutela, baina azkenean bakoitza bere kabuz egiten du presio hori, eta gero erdiko jokalari horiek eta atzeko jokalari horiek, nabaritzen dute zaitasun hori, ez? Argi dago Euskal selekzioa oso ondo jokatzen ari dela, errez gainera, ondo ukitzen eta galtzen dutenean segituan berreskuratzen dutela baloia. Txartel horia ikusi du hor, 19 zenbakiak Lepikek. Partidako lehen txartela atera dio Kristo Kuljastinen epaile estoniarrak. Eta aretik gertu falta Euskal selekzioaren alde. Epean Indi Hop Estoniako atezaina. Falta ateratzeko prest Unat eta Iraia esia kokatzen ari da Estoniako atezaina azarra egiten duten Estonia jokalari bat uzten du zelaierdian goian, berarekin dira Marta Unzu eta Sandra Ramajo. Erne Unatek atera du itxia buruz errematea egin nahi zuen, baina ez da iritsi Maite Lizaso. Oraindik erasoan jarraituko du Euskal selekzioak, baloia ezkerraldean berreskuratu duelako Jose Albarezen taldeak. Vanessa Ginbert, 35 urte ditu. Vanessa Ginbertek Bergarako jokalariak eta hortxe jarraitzen du. Hau, zu baino zarragoa izango da Larraitz. Erne aukera izan dezakelako berriro area barruan, jaurtik eta kanpoaldearekin, atezainak ikututa. Azkenean urrundu dute estoniarrek, aldaratzea Lare Euskal selekzioarentzat izan da berriro Eunateren jokaldia, orain bai urrundu. Eta baloia goian Kristina Panikovak hartu du, baina bakarrik ez zuen zereginik, ezin ondo kontrolatu, berehala berreskuratu dute Euskaldunek. Esaten nuen Banesak, zuk baino pare bat urte gehiago izango ditu edo? Bai, hori da, nik Banesa ezagutu nun Espainiako selekzioan, beak 17 urte izango zitu, nik 15, eta gerozti, Espainiako selekzioan eta talde gorenetan ibili da. Beraz, kalitate handia dauka, zentralanetan ibili izan da urtetan, oain berriz ere zelaierdian, gustora gainera dabil, atletiken denboraldi oso polita egin du, lesioek lagundu diote, eta nik uste jarraitzeko asmoa daukala, ez? Bai, ibilbide luzea, 89 2000 denboraldian, Levanten aritu zen, gero Estudiantesen, Sevillan, Rayo, Español eta Atletik, beraz. Eman ditu buelta batzuk, Banesak. Bai, Espainiako peninsula nik uste nahiko ondo ezagutzen dula, berez bergaratarra da,
bueno, txikitan juntzan Andaluzi partera familiakin eta geroztik, ibilbide ona izan du, taldeak ezagutu ditu, eta guain gustora dabil Atletiken. Levante, Rayo, Español, talde hauek, talde indartsuak izan dira, emakumezkoen futbolean. Zelaierdian falta orain. Iraia Iturregik aterako du. 27 minutu. Leko Karena Talineko estadioan Euskal Selekzioa jokatzen ari da zuzenean. 3-3 ari da irabazten. Partida hasi eta berehala sartu dituzte golak Euskaldunek. Lehenengoa 2. minutu bete aurretik, 6. minuturako 3-2. Gero berehala 3. aukera onak gol gehiago sartzeko eta jokoan nagusitasuna handia. Baloia ondo ari dira mugitzen. Eta nagusitasuna handia ari dira erakusten Estonia baino askoz gehiago da Euskal Selekzioa, zalantzarik gabe. Bai, eta hori lehenengo minututik ikusi dugu zelaia ez dagoela oso ondo, badaudela hutsune txiki batzu. Ateko sakea. Inbihop, atezaina. Atera du, Zeleier dira ez da iritsi, baloiaren bila jokalari asko tartean, azkenean Imanenek ikutu du, baloia gora eramanez, Ane Bergarak berriro beste aldean ipini, eta falta Euskal Selekzioaren alde. Estoniarren zelaian, Maite Lizasok azkar atera du, Iraia Iturregi. Egalean, Aintzane. Honen erdirak eta baloia erdira, ondo moztu dute, Trutxi baloiarekin, Trutxik gora eraman nahi zuen horza Kristina Banikova, jabetzari eutxinaian, baloiari eutxinaian, ezkerrean Tamik, gaztearen pasea, ez da inori iritsiko, Marta Unzuek ezkerrez atezainari Kristina Kornejori eman dio, eta honek berriz ere motzean Ane Bergararekin jokatu du. Ane Bergara eta Marta Unzue Iruñarra, Bartzelonako jokalaria da. Baloi luzea berriro, baina kasu honetan Nekane Diezek ez zuen hor aukerarik zuzenean. Hop, atezainari iritsi zaio. Zelaierdian buruz ikutu duena unpu izan da. Baina ez du ondo bideratu, zuzenean kanpora bota du, alboko sake aterako du. Albarezen taldeak. Jarri du baloia jokoa Nekane. Nekane Diezek atzera, Ane Bergara. Nekane Diez, berriro. Maite Lizaso. Vanessa Ginbert. Iraia Iturregi ondo gainditu du aurkaria. Erdian. Vanesak ikutu du berriro. Eunate, Sandra Ramajo ezkerrean. Irundarrak ea zer egiten duen. Atzean du laguna. Eunate Arraitza. Naparrak eskubiz erdiratu du, bera ezkerra da, Maite Lizasok buruz ikutu, atezaine iritsi da berriro. Oso errez jokatzen nahi da. Estoniako atzeko lerroa, Larraitz, gero eta atzerago, lehenengo minutuetan oso aurreratua ikusi dugu, ia Zelaierdian kokatuta eta argi. Ikusi du Kate Boana, selekzionatzaileak, hori etzela bidea, errez gainditu duelako lerro hori Euskal Selekzioak, aukerak sortu dituelako, golak sartu dituelako, eta gero eta atzerago ikusi dugu. Bai, egia esan. Gertuago. Egia esan, Euskal Selekzioko jokoa lehenengo 15 minututan oso horretxa izan dela, Estoniako defensa oso aurreratuta zegoelako, oain atzeratu india, baina azkenean presioa ez dute kapure oso ondo egiten. Euskal Selekzioa jarraitzen mugimenduan. Dugula. Larraitz Ugarteren ahotsa guk behintzat hemen ez dugulako entzuten, jarraituko dugu kontakizunarekin. 14 minutu geratzen dira lehen zatia bukatzeko. 3-3, selekzioa nagusi momentuz Tallinen, Estonian. Bertako taldearen aurka, rankinean, FIFAko rankinean, 77. postuan dagoen taldearen aurka. Munduko txapelketarako sailkapen fasea Espainiaren multzoan jokatu du. 6 talde ziren, 5. amaitu du Estoniak. Talde honek ez du sekula parte hartu munduko txapelketa batean edo Eurokopa batean. Ia esan, 1994an jokatu zuen lehen partida Estoniako selekzio bezala.
Ane Bergara. Ezkerrean Sandra Ramajo. Vanessa. Iraia. Bilbotarrak buru altxatu du. Erdian Maite Lizaso ikusi du. Zarauztarrak atzera. Ane Bergara kontrolpean erabat gainera dauka partida Euskal Selekzioak. Lizaso. Nekane 10. Ondo jokatu dute motzean berriro. Horde Iraia Iturregi, atzelari ondoko marra iritsi da, erdiratu egin du. Pasatzen utzi du Eunatek, eta Vanessa iritsi. Jokaldi ona zen. Eta erne orain, baloia Banikova karrapatu duelako, baina bakarri dago ikusten duzuen bezala, eta ez du arazorik izan Ane Bergarak. 3 euskaldun zituen gainean, bera bakarrik eta gainera areatik atetik oso urruti metro asko egin behar zituen gora iristeko, eta ez zuen horrek torkizunik jokaldi horretan Kristina Banikovak. Horrelaria da, bere 22. partida da hau Estoniako selekzioarekin, 3 gol sartu ditu, baina gaur behintzat ez du aukerarik izan, ia baloirik ez du ikutu areatik gertu. Ikutu dituenak zelai erdian, denak. Ane, Bai. Lizaso, Unzue, Iraia, Aintzane, gozatzen ari dira Euskal Selekzioko neskak. Iraia Iturregik, baloia berriro atzera, Marta Unzue. Zentralak naparrak dira, Iruñarra bat, Marta Unzue bestea, Ane Bergara berakoa. Eta beste naparrak Eunate Arraitzak 2 gol sartu ditu hortxe. Biurrungoa baloiarekin zelai erdian. Vanessa. Nekane eta Vanessaren arteko jokaldia Bergarakoa baloiarekin berriro Nekaneri eman dio, honek pase ona, atezaina ondo orain. Ondo atera du Julemaren errematea. Bakarrik geratu da area barruan, Gasteiztarra Julema Korres errematea egin du, eta Inbi Hop atezainak atera du baloi hori. Txalo batzuk entzun ditugu. Arena estadio honetan atezainari eskainitako txaloak izan dira oso gutxi. Estonia eta Euskal Selekzioaren arteko partida ikusteko. Eta hemen Lekok Arena estadio honetan hortxe ikusten ditugu orgoian. FIFako, UEFako, Estoniako eta Ikurriña, banderak, hortxe denak. Aintzan Encinas, oso ondo sartu da, errematea eta barrura joango da. Laugarrena Aintzan Encinasek sartu du, 34 minutuan. Abiadura erakutsi du hor Donostiarrak gorputza ederki sartu du baloi hori bereganatzeko, errematea, atezainak baloia ikutzea lortu du, baina atezainak ikutu eta gero barrura joan da. Lehen esan dut, lehenengo minutuetan Kate Boanas, Estoniako hautatzailea oso haserre ikusi dugula, keinuka, aulkian eseri, aspaldi honetan ez da mugitu, aulkian eserita dago. Kuadernatxo bat du eskuartean gauzak apuntatzen ari da, baina ez da mugitzen amore emanda bezala. Utxetala Euskal Selekzioan nagusi oso gainera. Lehen zatia bukatzeko oraindik 10 minutu falta direnean, 4 gol sartu ditu, eta esango nuke, beste inbeste sartzeko aukerak ere izan dituela, aukera argiak gainera. Orantxe Jose Alvarezek, Euskal Selekzioko hautatzaileak, 4 jokalari berotze ariketak egitera bidali ditu, guztira 18 ekarri ditu Estoniara, 18 jokalari, eta aldaketa guztiak egiteko asmoa du noski. Denek izango dute hemen Talinen jokatzeko aukera. Gogoratu bolkian, Ane Otxoa, Estia Izpurua, Maria Diaz, Aino Alvarez, Maialen Zelaian, Aikari Garzia eta Itxaso Uriarte daudela. Estoniako hautatzaileak berriz aldaketa bat egin behar izan du. Saron Lamai atzelariak min hartu duelako, bere lekuan Liz Pello sartu du, behartuta egindako aldaketa izan da. Eta Euskal Selekzioari dagokionez, bigarren zatian, lehen aipatutako orain aulkian dauden jokalari guztiak berdagunean ikusteko aukera izango du. Ramajok ikutu du bitartean, baloi atzera, Marta Unzuek atezainari, Kristina Kornejori utzi dio
zer esaten duten lankideek, Larraitz Lukasekin bat egiteko aukera izaten dugun berriro, komunikazioa galdu egin dugulako talinetik. Baloi bitartean atzera Tankin gazteak. Aintzan Encinas, Julema, Gasteiztarrak erdira, Vanessa, Nekane, Vanessa, badiko oso ondo egin dute. Ea Vanessa Ginbertek zer egiten duen, baloia ezkerrera, Sandra Ramajori ez dago jokozkanpo, honek erdiratu egin du, ez da iritsiko Aintzan Encinas. Baloia zuzenean joan da, ateko sakea, Estoniako taldeak aterako du. Berriro, erraztasun handiarekin sartu dira erditik, badikoak eginez, Julema eta Vanessa, azkenean baloia ezkerregalera iriki, eta hor, iruditan duzuen Sandra Ramajok egin du erdiraketa. Zatzelaria, Eunate aurretik du, baina gaurko honetan, hasieran Eunate goian ikusi dugu, azken jokaldi hauetan, badirudi hor aldaketatxo bat egin duela Jose Alvarezek, ezkerregalean atzeko lerroan orain Eunate Arraiza dagoelako, eta Sandra Ramajo berriz bere aurretik. Ane Bergara, Vanessa, Lizaso, Iraia Iturregi, berriro Maite, ezkerrez baloia Ane Bergarari eman dio Maite Lizasok, honek Marta Unzueri. Iraia, keinu batekin ondo gainditu du aurkaria. Baloia egalean, Aintzan Encinasentzat, bere aurrean Pelo, zelairatu berria, Aintzanek erdiratu, aldaratzea berriz ere Donostiarrarentzat. Hor Aintzaneren jokaldia, bi aurkari zituen gainean, azkenean Pelok baloia kendu egin dio, baina begira. Estoniarrek urrundutako baloia, berehala berreskuratzen du Euskal Selekzioa. Urrutitik jaurtitzeko keinua Vanesak, jokaldia egin nahi zuen erditik, kendu egin diote baloia, baina berriro hortxe ezkerregaletik Sandra Ramajo eta Eunate Arraizaren arteko jokaldia Eunatek erdiratu egin du, baloia bertan area barruan geratu da, aukera, jaurtiketa, kanpora gutxigatik. Jokaldi ona beste behin esango nuke, ezkerraldean oso ondo mugitu dute baloia Eunatek eta Sandra Ramajok erdiraketa, eta azkenean Vanessa Ginbertek egin du errematea, baina Bergarakoari baloia kanpora joan zaio gutxigatik. Ideia ona izan du, baina azkenean 5 minutu terdi geratzen dira, lehen zatia bukatzeko. Hop. Atera du atezainak, Maite Lizasok buruz ikutu, indartxu beti bezala Nekane Diez. Bizkaitarra baloiarekin, barrutik eman aizion Aintzan Encinasi, Pelok berreskuratu, Estoniarrek urrundu, Maite Lizaso, Pelo berriro, Ane Bergara, Vanessa Ginbert, Lizaso, Bergara. Baloia euskaldunena da, zalantzari gabe. Hola, hor da, Ane Bergara, Naparrak gora egindu erdiraketa ezkerraldetik, buruz urrundu du Lepikek, baloia kanpora bota du 19 zenbakiak. Lepik gazteak 20 urte ditu. Eta berriro kornerra aterako du. Ane Bergara nola igo den baloiarekin. Eta atzelariak buruz kanpora bota du. Kornerra. Ezkerraldetik. Honetan ezker batek aterako du, Eunatek. Hortxe, lehen zutoinan urrundu Estoniarrek, eta Mikek ere gauza bera egin du, hori nahi zuen behintzat, berriro baloia gora, leian Maite Lizaso, indartxu, nagusituz buruz, beti bezala Nekane Diaz, kendu egin dio baloia orain Ounpu kapitainak, eta Ounpu kanpora bota du, alboko sake aterako du Euskal Selekzioak. Nagusitasuna handia ari da erakusten utxe eta lau. Lehen esan dugu, gehiagizkoa agian. Leia pixka bat gehiago espero genuen zalantzari gabe Talinen. Eta momentuz erakusten ari da Euskal Selekzioa eta Estoniako selekzioaren artean alde handia gehiagizkoa dagoela. 4 gol eta baloiaren jabetza ere euskaldunena da, erabat gainera. Pelo, pasea, baina begira ez du lortzen, ez ditu 2-3 pase jarraian ematen. Larraitz. Bai, orain bai, entzuten duzu?
Bai, esatenean nintzen beste gol bat sartu du tartetxo honetan Euskal Selekzioak, eta nagusitasuna, ia esan, lehia ikusteko behintzat gehiizkoa da, alde ikaragarria dago, oso nagusi Euskal Selekzioa, Bai, azkenean pentsa behar dugu ere Euskal Selekzioa urtean zehar ez duela entrenatzen, jokalari hauek, badaude 7-8 jokalari atletik eta realekoak, elkar ezagutzen dutenak, baina azkenean entrenamendu falta horiek ere, zaila izaten da gero partidu batean islatzea, Estoniako selekzioa suposatzen da entrenatzen dutela tarteka, eta ikusi lehen ozuk aipatu duzu, 2 pase ere ez dituztela jarraian ematen, baloia izaten dutenean, lehenengo tokean gora doa eta ezin jokatu. Orduan, Euskal Selekzioa meritu handia dauka, eta argi dago ofizialtasuna lortu ez gero, aitza politak lortuko lituzketela. Argi dago maila badagoela, Maila badago, lehen esan du gainera, Larraitz, hemen Euskal jokalarik onenak daude, baina gero honik gehitu behar zaio, beste lehen eman dudan zerrenda. Inoa Tirapu, Irene Paredes, Eli Barra, Erika Vázquez, Leire Landa, eta nola ez, Naiara Beristain ere bai. 6 jokalari teorian oso garrantzitsuak dira horiek Euskal Selekzioarentzat. Eta gero beste asko ere, noski. Baina badago, gaia. Argi dago, Euskal Selekzioak momentu honetan 25 jokalarien artean egongo litzatekela deialdia, aipatu dituzun 5 jokalari horiek orain Espainiako selekzioarekin daudela Kanadako mundiala prestatzen, Arrate Oru eta ere falta da zerrenda honetan, ez dakit lesionatuta egongo da, zerbait izango duen, eta horri gehitu behar diozu pare bat jokalari, ez? Orduan, zerrenda polit honekin, jokalari horiek gehitzen bai dizkiezu, argi dago kalitate handiko jokalaria ditugula momentu honetan Euskal Selekzioan. Berriro Aintzane Encinas, eskubialdetik, baloia kontrolatu du, pasea, intentzio guztiarekin, kontrola eta arrematea. Ederrak, Nekane Diezek, baina kanpora jantzaio. Kontrolarekin bueltardi eman, eta bolea segindu ezkerrez arrematea, kanpora joan da, ateko sakea. Eta lehen aipatu dut Estoniako selekzioak Kanadan egoteko sailkapen fase horretan egin dituen emaitzak, eta 5. geratu da, Mazedonia atzetik izan du. 2 partida irabazi ditu 10-etik. Beste egia da, Espainiak 6 eta huts eta 5 irabazi ziola, hemen huts eta 5 irabazi zuen Espainiako selekzioak. Beste partida batzuk Italiaren aurka ere 4 eta huts eta horrelako emaitzekin galdu ditu, baina Errumaniari partida bat irabazi zion, Mazedoniari bat irabazi eta bestean berdin du, hau da, denak ez dituela galdu, eta gero beste datu bat, iaz, maiatzean, Garmendipen Azpeitin, bertan izan ginen, Larraitz, Irlandaren aurka jokatu zuen Irlanda, une hartan, uste dut, FIFA-ko rankinean 33. postuan zegoela, eta hura ere irabazi egin zuen Euskal Selekzioak. Kataluniaren aurka, berriz, Gabonetan, berdin du, Lasesarren, Euripean, egun hartan. Bai, gainera partidu horretan futbol zelaia oso gaizki zegoen, eta bigarren zatia benetan jokatu zuen oso ondo Euskal Selekzioak, Irlandaren kontra ere, Garmendipen primeran jokatu zuten eta gainera ona lortuz, beraz argi dago kalitate kontua ikusiko bagenu bakarrik, Euskal Selekzioa ez dakit mundiala jokatzeko aukera izango zuen, baina barren bai hor aurrean egoteko, ez? Bai, lehian behintzat, argi dago, hor Estoniaren multzoan egon diren Italia, Txekiar Republika eta talde hauekin lehian, bai, zalantzari gabe. Eta amaitu da lehenengo zatia, minutu bat gehiago izan du lehenengo zati honek, uste dut dena kontatu dugula ikusi duguna, gusitasun handia izan dela, gainera hasi eta berehala nabaritu dugu, hasi eta bigarren minutua bete aurretik Eunate Arraitzak lehenengo gola sartu du, ordurako aurreko jokaldi batean ere jokoz kanpoko posizio batean geratu dira aukera osona izan du Euskal Selekzioak, eta aukera asko izan ditu. Hau da, Aintzane Encinesek sartutako gola, Arraitz, 4. huts eta 4. Oraindik beste 55 minutu ditugu, bigarren zati osoa, eta teorian ikusi dugunaren arabera,
hemen galdera izango da, ea zenbat gol sartzen dituen gaur Jose Albarezen taldeak, Bai, hori argi dago, bigarren zatian suposatzen da jokalari berriak sartuko diala, jokalari berri horiek beste bisitasun bat emango diote, azkeneko ordu laurden honetan Euskal Selekzioa oso lasai jokatu du, aukerak ere ez ditu asko izan, baina lehenengo ordu erdia oso polita izan da, jokaldi asko izan dituzte, 4 gol sartu eta beste 2-3 ere sartzeko aukeran egon dira, beraz bigarren zatian linea berdina jarraituko dutela uste. Hortxari gara ikusten lehen zatiko jokaldirik onena, kasu honetan golak, Eunate Arraitzak 2 sartu ditu, Nekane Diezek beste bat, eta hor ikusi dugun azken hori, Aintzane Entzinasek. Esan bezala, atxeen aldian, momentuz, Estoniako taldeak, bertako taldeak huts, Euskal Selekzioak 4 nagusitasun handia, atxeen aldi txiki bat hartuko dugu, berehala hemen izango gara berriro talinetik zuzenean, bigarren zatian gertatzen den guztia zuei eskaintzeko. Gero arte. Arratsalde on berriro, Estoniatik, Talinetik, hementxe jarraitzen dugu, atxeen aldian, Euskal Selekzioa eta Estoniaren arteko nazioarteko neurketa honetan, momentuz, huts eta 4 Euskal Selekzioa nagusitzen ari da, erabateko nagusitasuna erakutsi du gainera, lehenengo zatian, hortxe Dekok Arena estadionetako banderak, FIFA, UEFA, Estonia eta Euskal Herriko ikurriña ikusi duzue hortxe, gainera aurten, FIFako araudi berriarekin antolatutako partida da, FIFA onartutako partida gaurko hau, eta lehen zatien esan bezala, 4 gol sartu ditu, Jose Albarezen taldean nausitasun handia erakutsi du, hor ikusten ari garen hori, 4. izan da, Aintzane Entzinasek sartu duena, lehenago, hasi eta berehala, jokaldi honetan, Eunate Arraitzak huts eta batekoa sartu du, hori, bigarren minutua bete aurretik gertatu da, eta gero Eunatek bigarrena sartu du buruz, erdirak eta iraiak egin du eskuialdetik, eta buruz Naparrak, hor ikusi duzue, Hop, atezaina nola gainditu duen buruz. Huts eta bikoa ere, azkar sartu du Euskal Selekzioak 6. minuturako 3. jokaldi honetan Nekane Diezek pasea atzetik, Marta Unzuek, zentralak, pase ona, kontrola, eta hor da Nekane Bizkaitarra 3. gola sartzen, 4. Aintzane Entzinas Donostiarrak sartu du huts, eta 4, eta gainera esan behar, jokoan ere, Estoniako taldeak ia ez duela Euskaldunen area zapaldu, Euskaldunen zelaian ere gutxi erabili du baloia, tiragai izan 2 pase jarraian emateko, eta Euskal Selekzioak lehen zatia meintzat gozatu egin du, baloia oso ondo mugitu dute, eta ea zer gertatzen den bigarren zati honetan. Estoniako taldeak 2 aldaketa egin ditu, egingo ditu, behintzat, prest ikusten ditugulako, 9 zenbaikerekin Anet Bilipu, zeleratzeko Anet Bilipu eta Kalas, 14 zenbakia ere, eta Jose Albarez, Euskal Selekzioko hautatzaileak 4 egingo ditu. Mentxe ikusten ditugu zelairatzeko prest, irudietan Maite Lizaso, Zarauztarra ikusten duzue, eta esan bezala, zelairatzeko prest, Estia Izpurua, Maria Diaz, Maialen Zelaia eta Naikari, gaztea, Naikari Garzia, 4 jokalari hauek, beraz, sartuko dira, berehala ikusiko dugu zeintzuk geratu diren aldagelan, zeintzuk izango diren Jose Albarezek egindako aldaketak, txalo hauek Kalas eta Bilipurentza dira, oraintxe zelairatu direlako, Estoniak lehen zatian aldaketa bat egin behar izan du, Lamaek min hartu duelako, eta hortxe oraintxe zelairatzen esan bezala Euskal Herriko jokalariak, bigarren zati honetan arituko direnak, Maialen Zelaia, Naikari, Garzia, bi hauek Realeko aurrelariak, Estia Izpurua, eta Maria Diaz, dira, hasi da bigarren zatia, hor da Naikari baloiarekin, ea zer eskaintzen diguten, Larraitz,
du ematen ezer aldatuko denik jokuari dagokionez. Hala ere, txekoek ere beste zerbait erakusteko gogoa izango dute pentsatzen dut. Taka pinta askorik esan lehenengo jokaldi honetan Estoniak egindako berdina egin du berriz ere, zelai erditik atera, banda batera pasa, eta hor baloia galtzen du, ez? Ez dakit, ze puntutaraino ondo datorkien Estoniako jokalariei horrelako jokaldiak egitea, baina beno, argi dago Euskal Selekzioko jokalariek joko berdinan jarraitu behar dutela, egindako aldaketa hauek beste pixiposa bat emango diote, eta jarraitu dezatela gozatzen, ez? Ane Bergara baloiarekin. Maite Lizasori eman dio. Postuetan ere atzeko lerroan aldaketa batzuk izan dira. Orain ezkergalean kokatu da Marta Unzue. Ane Bergarak ere hor jarraitzen du. Hor da bizimakiarekin ezkergalean Marta. Maria Diazen pasea, hor da Naikari, baloi horren bila joango da, eta gainera ikusi duzu zen olako abiadura erakutsi duen Urnietako gazteak, baloia bereganatu, Maria Diazi eman dio, Maria Diazek ezin baloi hori kontrolatu falta eske, paia jarraitzeko agindu eman du, Ane Bergarak oso ondo sartu du hor gorputza, Bani Kobaren aurrean, eta baloia berz ere Euskaldurentzat da. Estia Izpurua eta Ane Bergara dira orain zentralak, Iraiak eskubian jarraitzen du, Marto Unzue ezkerrera pasada. Vanessa Ginbert eta Maite Lizaso hortxe, erdian daude, beraz hauek ez dira aldagelan geratu, hor da Vanessa, Maite. Bai, aldagelan badirudi. Goian Eunate, Sandra Ramajo, Nekane Diez, hiru horiek geratu dira, ezta? Bai, Nekane, Julema, Eunate, eta Julema laugarrena. Hori da. Ezkerragaleko biak. Enzatian ezkerragalean aritu diren Sandra Ramajo eta Eunate Arraitza. Aulkian geratu dira, Eunatek 2 gol sartu ditu. Nekane Diez aurrelariare ez dago bigarren zati honetan. Erne Naikariren pasea, jokoz kanpo. Jokoz kanpo zegoen Maria Diaz, Naparra. Hala dirazi du bintzat marrazainak. Eta horra ze txispa, ze abiadura erakutsi duen Naikarik, ikutu dituen bi baloi hauetan. Bai, berarentzat lehenengo partidua da Euskal Selekzioakin jolasten duna, aurrelari oso azkarra da, izan ditu lesio batzuk, oso gaztea da, zaindu beharko lukete pixka gehiago. Baina beno, hortikan aurrera erakutsi du kalitatea handiko jokalaria dela, gaztia, oraindik progresio handia izango du eta gaur erakusteko grina izango du. Espainiako selekzioarekin partida jokatu ditu gazte mailetan eta gainera gol garrantzitsuak sartu ditu Naikarik. Eta lehen mailan debuta oso gazte egin zuen Realarekin. Eta izan zan fitxatu eta segituan hasi izan jolasten. Eta maila oso nadu etorkizuneko jokalari garrantzitsua izango da, zalantzarik gabe. Naikari Garzia Urnietarra. Eta bai, Euskal Selekzioarekin bere debuta da, bere lehenengo partida. Horantxe egin du debuta. Atezainak, atera du baloia. Maria Diaz, falta dirazi du epaileak. Funesen jaiotako neska, Maria Diaz, Naparra. Aurten Realean aritu da, aurreko demoraldian Zaragozan jokatu zuen, Praintzan, Transportes Alkainen. Gainera aurreko batean aipatu genuen, Larraitz. Transportes Alkainekin, Realari gola sartu zion, eta Realak fitxatu zuen. Hori da, zubietan sartu zituen. Estoniarrak Euskal Selekzioaren area barruan, bada zerbait, lehen zatian hau ez dugu ikusi. Ez, lehenengo zatian egia esan Estoniak ez du apenas baloia izan, gustatuko litzateke posesioa ikustea,
baina tira, poliki supongo bien aldagelan entrenatzea zerbait aipatuko zuen, eta bueno, lehenengo zatian hau bera ere ez dute egin, ez? Presio hau, ez da? Ez, bat ere. Hortxe berreskuratu duten estoniarrek, baina falta eginez, ala adierazi du Kristo Kuljastinen epaileak. Baloia euskaldunentzat izango da. Ane Bergara. Atera du. Izpuruarekin jokatuz. Lehen aipatu dut. Atletikeko 8 jokalari, Realeko beste 8 deialdian, Barsako Marta Untzue eta gero Oiartzungo jokalari bat. Estia Izpurua. Realen imitakoa, 7 urte egin zituen Realean, eta orain Oiartzunen dago, gainera Oiartzunentzat asteburu garrantzitsua da, igotzeko lehia horretan, herrien joan zen astean 4 eta 2 galdu zuen, orain etxean jokatu behar dute, eta noski Oiartzunentzat, Estia Izpurua hemen egotea ere baja garrantzitsua izango da. Bai, baina bueno, Valentziaren kasu ere leno aipatu dugu, Naiarak baimena eskatu eta ukatu egin zutela, eta kasu honetan supongo Estik baimena eskatu duela hemen Estonian jolasteko, baiezkoa eman diote eta pentsa ez dala berdina egoera fasea edo torneo bat jolastea. Bai, Oiartzunentzat argi dago, partida askoz ere garrantzitsuagoa dela Valentziarentzat bere torneoa baina Estia Izpuruari eman diote baimena, ilusio handia zuen hemen egoteko, Talinen egoteko euskal selekzioarekin, eta lortu du Oiartzunek zer egiten duen, ez da erreza izango, zer egiten duen. Eta horra aukera ikusi dugu, errematea gutxigatik joan da kanpora, teko saki aterako du. Hop, Estoniako atezainak atera du. Berehala berreskuratu dute euskaldunek, Maialen. Helen Zelaiak Maria Diazi eman dio, berriz ere Maialenek hartu nahi zuen baloi hori area barrua, baina atzelaria gurutzatu da kornerra. Eta Maialenen aintzan esan dugu urte gogorra, Maialen hemen Zelaian berdegunean ikustea ere garrantzitsua da, poz galanta ematen digu. Urte bete baino gehiago, 2 urte oso gogorrak izan direlako Maialen Zelaiarentzat. Lesio larria izan zuen belaunean, hilabete asko Zelaitatik kanpo lanean, berriz ere itzultzeko, eta itzuli behar zuenean, edo itzuli zenean berriro, meniskoa izan zen, beraz, urte gogor pasa eta gero, bintzat, aurtengo demoraldia Zelaian amaitu du, berdegunean, eta hemen da euskal selekzioarekin. Oso handia ematen dugu. Bai, egia esan lehen aipatu duzuna, azkeneko 2 denboraldi hauek, ez ditu oso gustoko izan, lesio larriaren ondorioz komplikatu egin zitzaion pixkat egoera, baina neska oso horra da, gauza politak egiten badakizki, eta orain berriz ere gozatzeko aukera izango du, ez? Hortxe Maria Diaz ez da gutxigatik iritsi baloi horretara. Uste du baloia ikutzea lortu duela, atzelariak atezainari utzi nahi zion, baloia babesteko asmoarekin joan da hor atzelaria. Eta begira, Maria iritsi da baloia ikutzeare lortu du, ikusi dugu bezala, baina kanpora joan zaio errematea. Atera du atezainak atera, eta begira hor nahikari iritsiko alda, ez lehenago atezaina, hop, azkenean atzelaria kanpora bota du, baina ateko sakea atezainak ateratzen duenean ere, euskal jokalariak goian kokatzen dira, baloia berehala berreskuratzen dute, eta kasu honetan arriskua sortu. Maria Diazek baloia atzera, Maialen Zelaia ikutu du, Vanessa Katzera Ane Bergararekin jokatuz. Esti. Lizaso, Zaraustarraren pasea, Maialen Zelaiaren zen, atzelariak urrundu du, atzetik jokatzen hasiko da berriz ere, Albarezen taldea. Ane Bergara, Zelaia, lurrera joan da Maialen, ez dago faltarik. Estoniarrek gora egin nahi dute, ez dute lortu. Iraia Iturregi. Aintzane, erdira, bainaz, Maialen Zelaiak ez du ez zuen hori espero, ez du baloia jaso. Eta orain falta.
Estoniarren aldeko falta, beste aldaketa bat egingo du Kate Boanasek. Estoniarren laugarren aldaketa, Tirina Tutsi zelaitik kanpora joan da, eta hor 11 zenbakiarekin Merili Tom. Haure gaztea 20 urte. Atera du falta Estoniak, zuzenean baloia atezainaren eskuetara. Arazorik izan hori baloia jasotzeko. Bigarren zatiko 10. minutua bete da, bigarren zatian ez dugu golik ikusi. Eta nagusi euskal selekzioa da, baina beste itxura bat du bigarren zatian partidak. Lehenengo zatiko nagusitasuna, behin eta berriz esan dugu, gehiagizkoa izan dela, gehiagizkoa. 4 gol eta golaukera argi asko izan ditu euskal selekzioak. Orain hobeto Estonia, baloia egalera eraman dute. Kalas jokoz kanpo geratu da, baloiona zuen, eskuin egalean, baina marrazainak bertan zegoen marrazaina eta balneratxoa altxatu egin du. Jokoz kanpo bigarren zatian zelaidatu den jokalaria. Hemen betikoa gertatzen da, ez? Ia euskal selekzioa bere exigentzia maila jaitsi duen edo Estonia pixkat haunditu, ez? Kasu honetan euskal jokalariak, nabaritzen zaie, huts eta lauarekin eroso daudela futbol zelaian, eta Estonia pixka gehiago erakutsi beharko luke. Orduan, tarte horretan, bata pixka jaitsi bere maila eta besteak igo, eta joko aldetik nik uste ikuskizun pixkat politagoa ikusiko dugula. Atzera jokatu du atezainarekin, estik izburuak. Kornejo katera, Maria Diaz, ondo jetxi du. Marta Unzue, Iruñarrak atzera jokatu nahi du, baina orain hobeto ari dira presionatzen, ondo utzi du hor pasatzen baloia Maite Lizasok. Zelai erdia zeharkatu du euskal selekzioak, Naikari Garzia baloia hartu eta abiadurarekin hor jarraitzen du Urnietarrak, keinu bat, aurkaria gainditu du, area ingurura iritsi da, pasea ezkerrera Maria Diaz, ezkerrez berriz ere atzera, Naikarigen jaurtik eta kanpora oso gutxigatik. Kornerra izango da, atzelari baten gorputzen jo duelako baloi horrek, jokaldi ona egin du Naikari Garzia, kondo eraman baloia, aurkariak ingurura ekarri, pasea Maria Diazi, honek berriro Naikariri ezkerrez. Zetorkion bezala egin du erramatea, kornerra eskubialdetik aterako du. Bezala jokalari bat goian uzten du Estoniak, Kristina Banikova, aurrelaria beste guztia defentsa lanean. Iraia Iturregi atera du kornerra, baloia gora, Vanessa ez da iritsi erremate egitera, ez dute ondo urrundu etxekoek. Azkena baloia kanpora bota dute, albotik aterako du Jose Alvarezen taldeak. Marta Unzuek atera du, Maialen. Baloia berriro kanpora Kalasek. Eta berriro baloia Maialen zelaiarentzat. Donostiarrak hor ezin zuen kontrolatu. Merelitomek kanpora bota du eta bertatik atera beharko du berriro alboko sakea. Marta. Maria Diaz. Regaleko aurrelaria jokaldi egin nahian ezkerraldetik erdiratu egin du ezkerrarekin. Atzelari batek kanpora, albotik. Berriro Marta Unzuek aterako du Barcelonako jokalariak. Keinu ona Naikarik, baloia ondo eraman du, pasea barrutik eman naizio Maialen zelaiari ondo moztu dute atzelariek. Baina begira, baloia urruntzerakoan berehala euskal jokalariei iristen zaie. Maria. Ezkerrez, baloia erdira, Estoniak urrundu, baloiaren bila hortxe joan da Marta Unzue, azkenean Estoniak aterako du. Ez, Maria Diazek berreskuratu, Naikari ezin kontrolatu, eta Estonia ateratzeko da atzetik baloiarekin. Banikova, ondo utxidio baloiari, Banikovak lagunari emanez, Anet Bilipu, bederatzi zenbakia bigarren zatian zelairatu den jokalaria, zazpiarekin Tamik baloiarekin,
Hor da leian, azkenean baloia kanpora, eta euskaldunentzat izango da. Ordu erdi geratzen da, huts eta lau ari da irabazten Jose Alvarezek zuzentzen duen euskal selekzioa. Gol guztiak lehen zatian sartu ditu. Eta bosgarren aldaketa ere, berehala egingo du Kate Boanasek. Lehen Larraitz esan dut hasieran, partida hasieran zutik, keinuka, aserra ikusi dugula, hirugarren gola jaso duenean eseri da eta ez da mugitzen Kate Boanas. Partidari begira, aldaketa batzuk egin ditu. Hauxe izango da bosgarrena, Kelly Rosen, 19 urteko gaztea, zelaira, Robs, zentralaren lekuan, eta entrenatzaile ez da mugitzen, amore eman da, erabat. Oso zaila da, egia esan, horrelako partidoetan entrenatzaileak zehozer aldatzea. Egia da, ia talde guztiaren estruktura aldatu beharko lukela, ia talde guztiaren, ez dakit autoestima edo pixka altxatu beharko lukela, eta hori da oso zaila da zelaian bertan egitea. Horregatik tarteka gertatzen dira horrelako partidoak, entrenatzaileak amore eman da, itxaron behar du deskansoa iritsi arte, eta deskanso horretan, hitzegin 11 jokalariekin, zehozer aldatu behar bada edo aldatu dezaken aipatu, eta hortikan aurrera bigarren zatia txukunagoa egin. Kasu honetan, nik uste lortu duela, Estoniako jokalariak pixkat hobeto daudez futbol zelaian, baina egia da joko aldetik oraindik euskal selekzioa nabarmendu behar dela, ez. Eta aldatu ezin dena jokalarien maila da, ez da? Larraitz hori ezin da aldatu. Bai, hori ezin da aldatu. Euskal selekzioaren maila, kalitatea eta nola jokatzen duten oso desberdina da, oso partido politak egin ditu azkeneko 3-4 urteetan, eta argi dago, jokalari bat aldatuta, hala ere joko aldetik berdin jarraitzen dela. Eta hortxe aldaketak, beste 3 aldaketa egingo ditu batera, Ane Otxoa atezaina zelaira, Itxaso Uriarte 18 zenbakiarekin zelairatzen ikusi dugu, eta Ainhoa Alvarez 14 zenbakiarekin ere oraintxe sartuko da zelaira hortxe atezain aldaketa. Beraz, dagoeneko berdegunean ditugu lehen aipatutako aulkian hasi diren 7 jokalariak. Esan dugu jokalari guztiek izango duzutela, normala denez, jokatzeko aukera hemen talinen, eta atxenaldian 4 aldaketa egin eta gero oraintxe egin ditu Jose Alvarezek beste 3 aldaketak. Bigarren zati honetan aulkitik sartu direnak Ane Otxoa, Estia Izpurua, Maria Diaz, Ainhoa Alvarez, Maialen Zelaia, Naikari Garzia eta Itxaso Uriarte. 18 jokalari etorri dira eta denak zelaian ikusteko aukera daukagu. Iraia Iturregi, honek partida osoa jokatuko du. Jokalari arituko dira partida osoan. Iraia Iturregi, Ane Bergara da beste orain baloia ikutu duena. Marta Unzue eta Aintzan Entinas, 4 hauek. Bai. Zelaia. Maialen Zelaiak baloia beste aldera. Iraiarentzat da, badu ertiratzeko aukera Iraia Iturregik, baloiarea barruan ipini du, hor da Zelaia, Maialenen keinua, ederra, jaurtiketa eta atezaina bikain. Atezainak ikutu du baloi hori, kanpora joan da kornerrera, jokaldi ona, pasea Iraia Iturregirentzat ona izan da, honen erdirak eta hortxe, Maialen Zelaiak jaso du, ederra, hor egin duen keinua, zelariari, aurkariari iskin egin, errematea atezainak kornerrera. Itxaso Uriartek atera du kornerra itxia, atezainak harrapatu du baloiarea txikian. Atera du luze Jopek, Iraiak buruz, Aintzanek ondo atera du baloia, hor da Aintzanean Zinas. Donostiarrak zeharkatu du zelai erdia, Maialen Zelaiak baloia atzean utzi. Ainhoa Alvarez zelai erdian, min hartu du, lurrean geratu da. Berala zutitzen ikusten dugun, zutitu da bai.
Erdi errenka oraindik momentuz Ainhoa Alvarez, baina ez du ematen ezer duenik. Zelaia. Donostiarrak atzera jokatu beharko du, Ane Bergarari emanez. Esti Aizpurua. Barrutik Ainhoa Alvarezekin, honek galdu egin du baloia estoniarrentzat. Tom, pasea, Ane Bergara ondo iritsiko da, eta berako atzelariak aterako du, Itxaso Uriarterekin jokatuz. Keinu egin du Itxasok, atzera berriro Iraia, ondo gainditu du aurkaria Iraia Iturregik. Naikarirekin jokatu du bilbotarrak, Naikarik baloia egalera Aintzaneri berriz ere Naikari, baina lehenago iritsi da atzelaria, hop, atezainak urrundu, eta berriro atzetik hasiko da Euskal selekzioa. Aintzan Entzinas, Itxaso Uriarte, Itxaso katzera, Ane Bergarari eskubialdetik ezkerrera eman dute baloia euskaldunek, ondo Ane Bergara, Maria Diaz Imanez, honek kontrola behartuta egin du, baloia kanpora, alboko sakea, estoniarrek aterako dute. Ez dugu golik ikusi bigarren zati honetan, orain arteko gol guztiak, lau golak lehen zatian iritsi dira. Maria Diaz. Zelaia. Maialenek baloia atzera, Ane Bergara. Itxaso Uriarte, Zelaia erdian, Leian. Berak eramango du baloia. Esti Aizpurua, Iraia. Aintzane. Bat biko egin nahi zuen Aintzanek Ainhoarekin. Estoniarrek berreskuratu dute, baina gero ez dute asmatzen, Ez dute asmatzen jokatzen estoniarrek. Ez, bai joko aldetik, Estoniako jokalariek, baloia berreskuratze dutenean, azkenean ez dakite urrengo jokalariak zer egin behar duen, joko aldetik pixka traketx, posesio aldetik ere bai, eta oso bakarri dago baloia daukan jokalariak, ez azkenean baloia aurrera eta ikastolan bezala segi korrika ez. Bai beste gauza askorik ez dugu ikusi, beste ez Euskal selekzioan pixka ez dira, ez du ematen behintzat. Ez, Euskal selekzioan pixka gehiago, bai baloiak gora, bai paretak, kontrolak, berriz atzera, berriz mugitu banda batetik bestera, baina Estoniako jokalariek baloia berreskuratze dutenean ez dakite ze joko egin behar duten, eta azkeneko baliabidea beti izaten da baloia gora eta korrika egiteaz. Aldatu dena, nik esan nuke bigarren zati honetan, Larraitz, Estoniarrak gainean daudela. Zailtasun handiagoak jartzen dizkitela euskaldunei, baloia jokatzerakoan, lehen zatian gauzak errexegi egin dituelako euskal selekzioak, baina gero jokoa sortzerakoan hor arazoa lehen zatikoa dauka Estoniak, Bai, arazo itzelak, guain pentsatzen hain nintzen, ez dakite justu mundialeko sailkapen fase horretan ez dakite nola irabazi dituzten bi partiduak, joko hau ikusita. Egia esan pixkat zaila iruditzen zait horrelako partidu batean Estoniak aukera bat izatea behintzat kola sartzeko. Bai, eta lehen esan dut, 10 jokatu ditu, 2 irabazi, 1 berdindu, 7 galdu. Golak 10 partida hauetan 8 gol sartu dituzte, Estoniarrek jaso 33, baina 8 gol sartzeko gai izan dira. Falta Euskal selekzioaren alde, aretik gertu ezkerregalean. Itxaso Uriartek aterako du falta. Utzakadak, Leia hor area txikian. Dake pixkat jartzera iritsi da, Kristo. Epailea, hor da Itxaso Uriarte, motzean atera du, baloia atzera, Martak erdiratu, ez da inor iritsiko. Eta inor iritsi errematea egitera, baloia zuzenean kanpora joan da ondoko marratik, ateko sake aterako du. Inbi Hop, atezainak. Gogorra izan da berarentzat lehen zatia, lehenengo minutuak batez ere, zenbat aldiz iritsi diren euskaldunak, bakarrik, baina orain lasaiago dabil. Bai, eta gainera beste 2-3 esku atera ditu gol gehiago ez izateko, baina kasu horretan orain falta Euskal selekzioak atera duna
bi jokalari zeuden bi postetan, gaur egun horrelako jokaldiak ere ez dira asko ikusten, defensa lanetan, eta gero Marta ari hartzean bakarri zegoen, orduan ez dakit egia esan zer nolako teknika, taktika lantzen duen entrenatzailea, baina argi dago gehiago espero nuela Estoniako selekzioari buruz. Bai, hori argi dago entrenatzaileren, hori ez da jokalariaren gaitasuna, kokapen hori ez, entrenatzaileren kontua izango dela, Kit Bonasek horrela jarriko ditu, pentsatu nahi dut, ez direla falta dagoela, eta beno, bakoitza bere lekuan edo alduen lekuan jartzea, ez da horrela izango. Hori argi dago, hori entrenatuta dagoela. Erne, aukera eta gola, barkatu Larraitz, 5. gola sartu du Aintzan Encinasek. Jokoz kanpo etzegoen, Marrazainak keinu argi eta garbi egindu esanez jarraitzeko, agindu emanez, etzegoela Jokoz kanpo, Iraia Iturragiren jokaldia izan da, pase Aintzan Encinasi, eta kapitainak bere 2. gola Euskal Selekzioaren 5. sartu du. Hortxe, Aintzan Encinasen gola, 2. zatiko lehenengoa. Denak geratuta ikusi ditugu atzeko jokalari guztiak, geldirik, Jokoz kanpoko posizioa zela pentsatuz, baina Marrazainak ez du banderatxo altxatu, epaiak ez du ez erradirazi. Ez, eta gero Estoniako defensa gelditu da, baina ere Iraia zetorren ere Aintzane laguntzea tokia ikusten ez bazuen, ez? Gehiago egin beharko luke Estoniak, eta, bueno, naiz eta 77. tokian egon FIFA ranking horretan, ez dakit jokalariren faltan izango diren, baina Euskal Selekzioa argi eta garbi irakusten ari da zer dan jokatzea benetan futbolean. Falta Naikariri azkar atera du, edo atera nahi zuen Itxaso Uriartek, baina epaiak ez dio utzi. Maria Diaz bakarrik zegoen, bakarrik geratu da gainera. Itxasok azkar eta ondo atera duelako falta, baina berriz ateratzeko agindua eman du epaileak. Uste dut, pikin bat metro bat atzerago atera behar zuelako. Hane Bergarak berriro, ezkerraldera, Mariari eman dio, hortxe kontrola jaurtik eta inon garrazori gabe, erdira atezainaren eskuetara. Inbi Hop, atezaina, orain bai eskuarekin hartuta indartxu atera du baloia Euskal Selekzioaren zelaian ipiniz. Zelai erdian Maialen zelaiak berreskuratu du Itxaso Uriarte, Maria Diaz, Maialen zelaiaren mugimendua ezkerra galean, erdian Naikari dago, hor da Maialen zelaia ezer egiten duen, jokaleri trebea da Maialen, Naikariri eman dio, Naikarik berriz ere Maialen eman aizion, pasea ez da hona izan. Marta Untzuek berreskuratu du Euskaldunentzat, Itxaso Uriarte, Iraia Iturregi, eskuine galean. Itxaso, atzera, Estia Izpurua, Hane Bergara, berakoak aurrera egin du baloiarekin, pasea egalera, ez da hona izan, atzelariak aurkariak urrundu, zeineka eramaten duen baloi hori azkenean Iraiak eramango du. Itxaso, keinua Itxaso Uriartek, Maialen zelaia, ezkerrean Maria Diaz, Naparra baloiarekin, berriro Maialen, Itxaso ez, Maria esan nahi nuen badiko egin nahi zuten, atzelariak Saharrek kanpora botadu alboko sakea Euskal Selekzioaren alde, 16 minutu eta luzapena partida bukatzeko. Estoniak huts, Euskal Selekzioak 5 momentuz, eta hortxe Aintzan Encinas, 6. bila paseatzera Naikari, azer egiten du Naikarik ezkerrez, jaurti erdira atezainaren eskuetara. Arriskua aukera berriro Euskal Selekzioarentzat. Eta gainera aria hartzean eta aria barruan ere lasai jokatzen du Euskal Selekzioak, Aintzanek baloia hartu du, denbora izan du begiradatxo bat ikusteko, Naikari bakarri zegola, rekorte bat, eta bueno, pena izan da azkeneko jaurtik eta hori ez. Hori ez da bateren normala, ez da, Larraitz? Lehen mailako partidetan, Realarekin, Atletikekin, edozein lekutan baloi hartuta beti aurkariegan gainean duzu, baina zuk esan bezala gehiago noski, area barruan horrelako erraztasunak baloia kontrolatu, burua altxatu, begiratu,
Bai, buru altxatzeko zentralak eta gehienez lateralek izaten dute pixka denbora tarte gehiago, ez? Zelai erditik aurrera normalean azkar egin behar dituzu ekintza horiek eta hemen, Euskal Selekzioko jokalariak kalitatez aparte denbora dute altxatzeko, lasai egoteko, baloia ukitzeko, paretak egiteko, eta oraingo jokaldia zelai barruan eta gainera aria barruan izatea, ez da oso ohikoa, ez? Estoniarren gabeziak ikusten ditugu horrelako jokaldietan. Bai, hori pentsa lagunarteko partidu batean, bero sailkapen fase bateko partidu batean, bai, ez dakit zer izango litzateke. Bai. Gabezi handia ditu baloiarekin, jokoa sortzerak orduan, baita defentsan ere, lehen zatian agian gehiago, baina azken jokaldi horretan ere ikusi dugu bai. Estoniarrak, orain baloiarekin, hor da Kalas, baloi horren bila, bigarren zatian zelairatu da jokalari hau, eta bintzat eskuin egal honetatik pare bat aldiz gora iritsi da, ikusi dugu. Orain honetan ez du baloia bereganatzeko aukerarik izan. Esti Aizpurua baloiarekin, zentrala. Hor dagoen zuloa, itxasu Uriarte, zelaiardian, baloi hartu, buru altxatu, lagunaren bila. Maria Diazek jasoko du beste aldean, atzera jokatu nahi zuen pasea gaizki, zaio Maialen zelaiari iritsiko. Orain ondo eraman du Kristina Banikobak, Kalas ezkerregalean, baina ondo, Marta Unzuebe. Baloiari ondo atera du Iruñarrak. Maria Diazekin jokatuz, Naparrak biak. Maria Diaz, eta Gizarregin baloiarekin azkenean atzera Marta Unzuri eman dio. Hane Bergara. Esti Aizpurua. Luze, pasea Maialen zelaiari eman aizion, atzelariak moztu du baloia kanpora, eta berehala egingo du beste aldaketa bat. Estoniako hautatzaileak, Kate Boanasek, aurrelaria, Kristina Banikova badoa aldagelara, eta hogeita bi zenbakiarekin Uleksin zelairatuko da. Kristina Banikova, narraitz, mairu zenbakia aurrelaria, saiatu da, leian ikusi dugu, baina bakarrik, lehen zatian batez ere baloia ikutze zuen bakoitzean, bakarrik zegoen aurkari zinguratuta, eta gainera areatik oso urruti. Aurrelari batentzat ere oso zaila da aurrelako partida jolastea, alde batetik bakarrik zaudelako goran, bestaldetik ez dakizulako zer egin baloia daukazunean, nahiko dute atzeko jokalariak defensiboki lanean daudenean burua ondo mantentzea eta badirudi horrelako partidoetan baloia daukazunean nekea sartzen zaizula berriz eta ez dakizula zer egin. Kasu horretan ikuste nahiko partido txukuna jolastu duela aurrelariak, baina argi dago taldekideek gaurkoan behintzat ez diotela gehiegi lagun. Maialen zelaiak eraman nahi zuen baloi hori aurrera, ondo abiatu da, gero pasea ez da ona izan. Zaio Maria Diaz iritsi, azkenean atezainak hartu du eta berriro Indi Hop atezainak aterako du. Baloia zelaiardian ipiniz, Noak ikutu du buruz, Maria Diaz, jokatu du ezkerrean Marta Unzue. Lehen zatian zentral bezala ikusi dugu, Hane Bergararekin batera, orain ezkerregalean, Naikari baloiarekin, hor da Naikari, badoa Naikari Garzia, keinua, jaurtik eta area kanpotik kanpora, saiatzen ari da Urnietar gaztea. Bai, teknikoki oso abiodura bereziko jokalaria da, oso ondo eramaten du baloi hankekin, eta nolabait ere ulergarria da saiatzea bere gola sartzen, eta kalitatez ez da izango behintzat. Zerbait berezia dauka Naikari, argi dago. Oso gaztea da, torkizun handiko jokalaria, zuk esan duzu oraindik ikasteko gauza asko dituela, baina badu gaia. Eta ezkeraldetik berriro Maria Diaz, jokaldia eginez, ederki kontrolatu du, eiskin egin dio atzelariari, gero azken jaurtik eta gutxikatik kanpora joan zaio, ez dakit jaurtik eta edo erdirak eta zen hor keinua oso da, eiskin ondo
Gainditu du aurkaria, jaurti egin du, kanpora joan zaio. Nik uste jaurtiketa izan dela, ez? Justo baloia eman ondoren behiratu du ager nuntzegoen, edo norazi joan baloia, eta bueno, jokaldi berriz ere ezkerretik, jokaldi oso polita euskal selekzioak. Atezainak atera du, lurretik askoz ere gehiago kostatzen zaio. Ruti pintzea, gorago berreskuratzen du euskal selekzioak, orda Itxaso Uriarte, presioan falta eginez. Horixe adierazi du epaileak. Gasteiztarraren falta. Realeko jokalaria, Itxaso Uriarte. Atera du Estoniak, baloia goian ipini nahian. Ane Bergarak buruz, Maialen Zelaia eta Aintzan Encinas. Donostiarrak atzera gaur kapitaini izan da Aintzan Encinas, eta 2 gol sartu ditu gainera. Pozik egongo da. Maria Diaz. Marta Unzue. Maria Diaz berriro. Presioan orain estoniarrak Martarekin jokatu du. Ez du baloia galdu nahi euskal selekzioak. Azkenean gora eraman dute. Hor, leian falta Ainoa Albarezi azkenean. Atera dute euskaldunek. Ane Bergara, Itxaso Uriarte, Esti, Aizpurua, Irai Iturregi, baloi alde batetik beste eraman dute. Bilbotarrak gora Maialen Zelaiaren bila, zelariak ikutu du. Hor, nahastu egin dira etxekoak, Aintzan Encinas, aukera, eta kanpora azken errematea. Bakarrik geratu da berriro, etzegon Jokozkapo gainera aurkariak ikutu duelako baloia, nahastu egin dira atzelariak, eta Aintzanek hortxe izan du bere hirugarren gola sartzeko aukera, begira, hor gaizki urruntzerakoan eta errematea gutxigatik kanpora. Maialen Zelaia, motzean hor ondo eraman du Aintzan Encinas, Itxaso, Iraia, Itxaso berriro. Pasea Aintzanerentzat ez dago Jokozkanpo. Arean sartu, atzelariak urrundu, aldaratzea bertzere euskaldunentzat. Iraia, Bilbotarrak darama baloia atzera jokatu du. Maialen Zelaiak pasatzen utzi, Ane Bergara. Berako atzelaria jarraitzen du baloiarekin, Naikariri eman dio, Naikarik Aintzan Enzinasi, Aintzaneren pasea, ez zaio iritsi, ondo moztu duelako. Anet Bilipuk, baina aldaratze guztiak euskaldunentzat dira, ezin urrundu, Maria Diaz, errematea Mariak, eta atezainak kornerrera. Hor, atzetik sartu da Maria Diaz, bere aurkaria atzelaria geldirik berriro, zain, ez da zain egon behar, Larraitz. Ez, eta gutxiago leheno komentatu duguna, ez? Zai egon zaitezke edo aukera emate izu zai egoteko zelai erdian, baina arian nik uste beste puntu bat izan behar dezula. Eta uste dut berriro ere, Larraitz Lukasekin komunikazioa hemendik galdu egin dugula, ez dut entzuten behintzat bere ahotsa ea berreskuratzen dugun lehenbailen. Bai, orain entzuten hauzu? Geratzen dira, bai Larraitz. Orain bai. Ez, komentaten ari nintzen bakarrik, arian beste puntu bat izan behar dezula, konzentrazio puntu berezi bat, eta kaso honetan, ia partidu osoan Estoniako jokalariek izan ez dutena, ez. Jarri dago. Eta beste gol bat nahi du euskal selekzioak, eskubialdetik jokaldi egin nahi zuten Aintzanek eta Maialen Zelaiak. Kanpora joan zaio. Alboko sakea Estoniak aterako du. Lehenengo zatian adibidez euskal selekzioak oso ondo egin du, baloia toki batetik bestera mugituz, joko aldetik ere asko hobeto ibili da. Bigarren zati honetan badirudi azkarregi iritsi nahi direla gora, eta azkenean hutsegite horiek normalean horregatik izaten dira, azkarregi jolastegatik ez. Bost minutu eta luzapena partida bukatzeko.
futbolan jokatzeko, jokalarintzat, partida ederra izan da gozatzeko, baina guretzat kanpotik ikusita, noski Euskal Selekzioak maila oso altua eman duelako, baina aldea gehiegizkoa izan da. Ez da bakarrik emaitza, jokoa ere, ez dugu partidarik lehiarik izan, Larraitz. Ez, horrelako partiduetan normalean gainera urtean behin, urtean bitan jolasta dituzunak nahizu noski baietz erakustea benetan Euskal Selekzioa kalitatea daukala, baina bestalde ere nahi dezu partido bat, grinez betekoa, gauzak atera bai, baina tarteka ateratzen ez direnak, golak ere nahi dituzu, baina defensiboki erakutsi behar dezu ere, ondo zaudela. Erne, hortxe jaurtiketa eta oso ondo Ane Otxoa atepean. Zalantzari gabe Estoniak izan duen aukerarik onenak Kalasek izan du, bakarrik geratu da atezainaren aurrean, eta bikain atezainak ere erakutsi du geratzen badakiela, ez dute gaur lan handirik izan, jokatu duten bi atezainek Kristinak eta Anek, hortxe atera du, kornerera bota du Kalasen jaurtiketa. Hortxe izan du Estoniak, gola sartzeko aukera, kornera aterako du, Kalasek berak gainera ipini du baloia, ez da txarra, Ane Bergarak urrundu, esaten genuen, ez genuela ikusten Estoniak gola nundik edo nola sartzeko modua, berriro aukera, errematea jokoz kanpo zegoen, Errematea buruz, berriro atezaina ondo atera du baloia, baina hor ikusi dugu, hor bai izan duela gola sartzeko aukera Estoniak. Larraitz. Bai, bi jokaldi hauetan egia esan, alde batetik Kalafek nik uste partido polita egin duela, aukerak izan dituzten aukera gutxik berak sortu ditu, badiru beste puntxu bat daukala jokalari honek, baina horretarako batzutan daude atezainak eta bi kasu hauetan Anek oso ondo atera ditu bi jokaldi hauek, ez? Baita, lehen esan dugu, bigarren zatian sartu da Kalas, eta beste zerbait berehala ikusi diogu. Saiatu da, eta gainera baloiarekin ondoko marra iristen ikusi dugu pare bat aldiz, orain atezainaren aurrean geratu da bakarrik, kornerare ederki ipini du, beste zerbait erakutsi du jokalari honek Amalau Zamakiak. Ane Bergara, 2 minutu tardi, 80. minutua betetzeko, gero zer erabakitzen duen epaileak. Naikari Garzia, zelaiardia, baloia zapalduz. Kendu egin diote, berriro berak hartu du, pasea zelaiaren zen, zailo iritsi. Zelaiardian Itsasuri arte ondo lanean, baloia ikutuz, Estoniarrek eraman dute ala ere, eta orain Iraiak berreskuratu du Euskal Selekzioarentzat. Aintzan Entzinaz, falta argia, Donostiarrari, kapitainari eta azkar atera du Euskal Selekzioak. Ane Bergara. Marta Unzue, Maria Diaz. Iritsi Maria, Ane Bergarak buruz, Itxaso Uriarte. Marta, berriro Itxaso. Estia Izpurua. Larribilida, azkenean Itxaso Uriartek, eskuine galera, handa Iraia Iturregi, buru altxatu eta badoa gora Bilbotarra. Atletikeko jokalari veteranoa, 30 urte bete ditu Iraia Iturregik, baloia egalera min hartu du, jarraitzeko agindua eman du epaiak, baina Aintzan Entzinasek jarraitu beharrean jokoa geratzeko erabaki hartu du, Iraia Iturregik min hartu du lako, lurrean geratu da. Berehala osatzen den, altxatzen den Iraia Iturregi. Bitartean antxe zelaian dira, Euskal Selekzioko medikua eta masaje mailea zelairatu dira eta hortxe ikusi dugu zelairatzen azkena izan den Ulexinek egindako falta Iraiak gainditu duenean, eskua luzatu, besoa luzatu eta faltarri egin dio. Zuti da berriz ere Iraia. Utzi ingo du, une batez Bilbotarrak. Baina ez du arazorik izango itzultzeko. Nik uste gehien bat izan dela... 10. minutua betetzen ari denean, bai Larraitz?
Bai, gehien bat igual izan dela eskuakin, bular aldean jodiola eta izerik gabe geratu dela, ez? Falta hola nabarmena ez da izan, jarraitzeko aukera izan dute, baina, argi eta garbi partidua ia bukatzea dagoela horrelako emaitzakin, ez du merezi jarraitzeak, ez? Bai, ikusi dugu gaina lurrean, zirudien arnasartzeko arazoak zituela, horixe izan da momentuko gauza, eta minutu bat gehiago jokatuko da, ez du epaiak gehiegi luzatuko, normala denez, dagoelako hemen gauza askorik jokoan, aspalditik gainera, eta orain sarrera horretan, bai, arriskutsuagoa izan da, horreztu ezer adirazi, faltarik adirazi, epaiak baloi luzea berriro kalasentzat, hor da leian, kontrolatu nahian, ondo Marta Unzu eta Anei Bergararen artean azkenean baloi aterako dute, segunduak geratzen dira partida bukatzeko, Utxeta bost, Euskal selekzioa nagusi Tallinen, Estoniako taldearen aurka, hor nahikarik egalera eraman nahi zuen, eta amaitu da partida, beste garaipen bat Euskal selekzioaren zat, hau etxetik kanpo, urruti gainera Estonian Tallinen, Utxeta bost, lehenengo zatia Utxeta laukoarekin amaitu da, bigarren zatian beste gol bat gehiago Aintzan Enzinasek sartu du, azkenean golegileak Eunate Arraizak 2 gol sartu ditu, Aintzan Enzinasek beste 2 eta Nekane Diezek bat, eta ez dakit Larraitz konklusio atera daitekeen, partida hau ikusita, nagusitasuna handia izan dela hori bai, Euskal selekzioarena. Bai, alde batetik nik uste ikuskizun polita erakutsi duela Euskal selekzioak, agian partidua osotasunean ikusita ez da hain polita izan, Euskal Herriako jendearentzat argi dago, jokalari hauetaz oso harro egon behar gehala, urtean behin, urtean bitan elkartzen direla eta ikusi zelako ikuskizuna erakusten duten, eta bestaletik berriz ere aipatu ofizialtasuna lortuko balute, polita izango litzateke alde batetik jokalari hauek ikustea, eta bestalde ere nik uste emaitza positiboak lortuko lituzketela, ez? Hala da, golak ikusten ari gara, hauxe izan da, Eunate Arraizak sartu den hau izan da, Utxeta batekoa, bigarren minutua, partidako bigarren minutua bete aurretik sartu du lehenengoa Euskal selekzioak, Eunatek 2 sartu ditu, 2 lehenengoak, bigarrena begira, buruz, Iraiak erdiratutako boloi horri buruz eman dio eta bigarren gola sartu du, gero Nekaen Diezek sartu du 3. Urrutitik emandako pase bat ondo kontrolatu eta gero, hauxe izan da, jokaldia, kontrola ona, ondo gainditu du atezaina eta lehen zatia amaitu aurretik Aintzan Enzinasek, Utxeta laukoa sartu du, gero, bigarren zatian Aintzanek beste bat sartu du 5. 2 gol, Donostiarra kapitainak gaurko honetan, eta azkenean esan bezala Utxeta bost, alde ikaragarria erakutsi dute gaur Euskaldunek Estoniaren aurka nagusitasun haundia, beste partida bat jokatu dute, beste garaipen bat Euskal selekzioarentzat, eta kasu honetan Estonian Tallinen, orain dela 4 urte, gizonezkoak hemen izan ziren, garaipena lortu zuen Euskal selekzioak Estoniaren aurka, larriago bat eta bira bazizulako egun hartan, Euskal selekzioak gaur Utxeta bost nagusitu dira neskak, eta horixe izan da, azken gola ikusten ari garen hau, partida amaieran, Larraitz Lukas, mila esker beste behin, ikusentzulei ere eskerrik asko esango digu, eskaini duten arretagatik eta irudi honekin ikurrina hor Tallineko Ekok Arena estadion honetan Estoniak huts, Euskal selekzioak bost. Besterik ez, hurrengora arte, aio!